Kaixo eta ongi etorri Jakundinora. Gaur Hookeren leigaren ariketa bat ikusiko dugu. Ariketa honetan hurrengokoa esaten digute. Malguki bat, 30 zentimetro luzatzen dela, 5 kilogramoko pisua aplikatzen basaiola. 100 nitoneko indarra egiten badiogu, zenbat luzatuko litzateke. Guazen irudikatzera, errezago egiteko, lehendabizi. Lehendabiziko luzera, 30 zentimetro. Beraz. Hasierako luzera, 30 zentimetro. Ez, barkatu, gaizk esan dizuet. Malguki bat dugu, ez dakiguna zindan bere luzera. Eta esaten digutena da, 5 kiloko pisua apelkatzen diogula eta 30 zentimetro luzatzen dela. Beraz, hau, 30 zentimetro dela. Ez dakigu, ez, zein dan hasierako distantzia, ez bukaerakoa. Bukaerakoa dakigun gauza bakarra da, dala hasierakoa gehi 30 zentimetro. Eta gero, bigarren egoera, honi 5 kilok aplikatzen diogu. Eta gero, bigarren egoera, 100 kilo aplikatzen diogula, edo 100 newton aplikatzen diogula, eta zenbat deformatzen da. Malguki hau dugu, eta esaten digutena da, ea zenbat deformatzen dan, beraz, hau da galdetzen digutena, aplikatzen diogun indarra, 1 newtonekoa dalako, barkatu. Beraz, kasu honetan, bi egoera ezberdin ditugu. Lehendabizi, egoera hau dugu, eta gero, egoera hau. Beraz, bi aldiz erabili beharko dugu Hookeren legea. Lehen zatia. Hookeren legeak, indarra, berdin, konstante dun, elastizide dun konstantea, bider, distantzia, luzatzen dana. Hau edidatuak, baina ikusten dugunez, lehendabizi, kilogramoetan dugula, eta hau, newtonetan jarri behar dugula. Masa, bider azelerazioa, masa 5 kilogramo, bider gravitatea 9,8. Beraz, kalkulagailua erabiltzen badugu, berrogeita bederatzi newton. Eta gero, 30 zentimetro dala, hau da, luzatzen dana, berdin, isa, berdin, 30 zentimetro, berdin, 0,3 metro. Beraz, bidatu hauek formulan sartu ditzakegu, eta kalkulatu behar duguna da K. Beraz, K, berdin, F, zati isa. Berdin, berrogeita bederatzi, zati 0,3. Eunda, 63,3 newton zati metro. Izango litzateke malgukiaren elastizidun konstantea. Eta, orain, bigarren zatia. Bigarren zatia, eta esaten digute, zenbat luzatzen dan. Kasu honetan berdin, Hookeren legea aplikatuz, eta kasu honetan isa da kalkulatu behar duguna. Berdin, F, zati, K. Kasu honetan, ematen diguten indarra nitotan dau, beraz, ez dugu besterik egin behar, eta K, 173 danez, zuzenean sartu ditzakegu datuak. Aplikatzen den indarra 100, eta K, 173,3. Kalkulagailuan sartzen badugu, 0,61 metro barkatu, zentimetro jatxarne ben, metro da luzatzen dana. Hau zentimetrotan jartzen badugu, 61 zentimetro luzatuko litzateke malgukia. Berdin isa, eta gogatu, berdin, beraz, hau izan da dana.
Mi esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.